23 proiektu azaldu ziren, 22 eta 5 gizonezko ziren, beste guztik emakumezkonak, eta maila orokorren oso altua, eta oso ezberdinak. Kimiak egin du ja bere lan erdila, eta ja bigarren astea osatzen ari da, eta keixetari da, lehenengoko bere estearekin. Bi proposamen oso ezberdinak esan bezala, bata bustinekin eta kalean egingo dana, eta kimia dago gehiago mendian, da ontxoen eta esporak bila, eta bilak nola batxe, aloko oreka bat eman zioten proiektori. Esan bezala, kimia, artista iraniarra, da asko zer intimogoa. Da beste proiektua, beste modu batekoa, beste dimensio batekoa, beste konzeptu estetikok eta intelektuala dauzka. Baina bestadetikan keixetaren kasuan Zumaiarra, zeramista Zumaiarren, artista Zumaiarren kasuan, eitzen zen beste sua, lurra eta aura. Eta hoi zentrautan batxe zeramikan. Hoi konkretuki ere interesatzen zaigun, hemen zeramika oso gutxi desarrollatuta dagoelako, eta gero askotan jendeak ere ez duelako ezagutzen zeramika mundua zer dan, ezta? Eta bai ikusten duen posibilidadea hori nahi duzu espektakulo komila tartean, erakustearen jendearen artean, ez bakarrik tornu batean nola egiten den pieza gumentzako eta hori zeren azuta gado, pentsatzen dugu dana Ikean erosten dela, eta beste aldetikan ikustea, suaren gauza hori egin dagio, suan sartu bere labetan da kalean horrek bere denbora irauten du, ematen du puntu bada jendea hurbiltzeko eta hori, eta ikusten duen hori posiblean jendearentzako esatea ez bakarrik bi intelektual arraro etorri dira ez dakit nondikan herrira zerra jote egiten, ez baizik, eta ikustea, artea zer da, artea hurbildu eitekela kalera eta herrira, eta hori izango da, datorren hasten bukaeran denbora ematen dion, nun negoziko dira labe batean, da plazan egingo dugu, zerbait festatxo bat, zerbait buruatuko zaigu. Eskatu nuenean beka, batez ere, izan zen naturarekin, natura inguru baten lan egiteko, eta naturarekin lan egiteko asmotan. Hau da, naturak baditu lau elemento, direnak zua, aidea, ura eta lurra, eta beroiekin, bereik erabiltzeko asmoa ditut, oari naiz erabiltzen, tresna bezala eta elemento bezala lanerako. Egonaldia, 3 epetan edo etapatan banatuko dut, lehenengo 5 egun izango dira piezak egiteko, hemen alban ditugun hau daude prozesuan, handi bukatu gabe, baina ja bukatzea daude, 4. eguna dut gaur. Ondorengo 5 egunak izango dira, aurrez diseinatuta dudan labe bat egiteko bertan alkizan, bitarte hortan piezak lehortuko dira, eta azken 5 egunetan egingo ditut labekadak edo egosketak raku sisteman egingo ditut, hau sistema oriental bada, Japoniatikan etorritakoa, eta kalean egiteko asmaet. Hau da, labea kalean jarriko dut plaza erdian, herritarrak ikus dezaten baita nola egiten den egosketa iluntze aldera, eta piezak gori-gorian daudenean, 1000 eta piko graduetan, aterako ditut, biztan egongo dira, segituan sortuko dut konbustioan bitartez, kolore aldaketa bat sortuko da, aidea aldaketa horretan eta karbonazioa sortzen da, horregaitik aidearen erabilpena baita, ondoren uran bitartez oztu segituan eta pieza bukatu zaten mango da. Azken prozesu hori izango da iluntzetan egiteko asmaet eta azken 4 egunetan edo egonaldiko 4 egunetan. Eta herritarrak gonbidatuta izango dira ikustera prozesua bera.